Berriro itzuliko balitz iragan denbora rotza, berdin kontsuminezake bainila gozo artean, itxaso urrun batetan. Eta jaio niten, mila bedatzireun eta hogeita amairuan, azarroaren hogeita zazpian. Bueno, Aizarnako herria. Zuk era gara jen, ikietzine, baino guraso edo kontaktzen zerbait edo gora zuzean zerbaitetan. Bueno, gure etxean ez dan asko itzen gerrako garaiena, baino, bueno, nino zor txikien itzen eta konturatzen nahi, itzekien zala herrian soldadu zaudela eta hola, baino gure bazarritiko la movimentu handi finik ez non ikusi. Baino hori gero baino zen, ba, gure etxean ez dan asko itzen gerraren garaia eta, osea, denbora hartan, baina badakit joan zela indako eta zan monumentu handi bat gure errezik gertu eta gure han esaten zuen iniztuzela gorriak iltzitu dela bestetako eta horregatik ari iltzioten monumentu bat hori gogoratzen zuen ja eskutatuta jatzen dut gara jortan eta bakitu gara gara jeneo janari falta zion edo? Bai, janari falta asko zegoen, pasatzen dana da gu, ez genuen pasatu gozenik eta hola zerri basarri egin duke, eta, bueno, bat danetatik deoten zan, etxeko generoa, zer, etxeko fruta, ez genuen aukera hundi, bere gara jenkeriei keitzat, eta gero zagarrak eta hori, eta gozea ez genuen eukitzen. Baina oso gaizki ibiltze ginen, ba, ogie etxen itxeko, labea eta lan abenduke, baina garie ezin gendun higo, esaten da, desegin, irin bihurtu, zertik ez zuten uzten, igual. Eta horregatik oso eskasi ibiltze ginen, eta ogie, hombre, itxen zan, orduan ba itxen zala integrala beza, zertik, bueno, hobetua aprobetsatzeko, ditzen zan, eta oain ingambio iruditzen zaigu, ona hori dala integrada, eta orduan gure amak esaten zu, noiz hasiko geha hori txuri egiten, baina posta ditzen zan. Eta zema zen nireten? Amar zen nireten. Eta nire naiz, amarroetatik zazpigarrena. Genen, bost mutil eta bost neska. Eta zein mitzineten gurasokin bakarrik baserri? Gurasok eta aitxona, aitxonik ezagutu nuen aitxona. Zien aitxona eta amona, baina ni jaiotzeko amona indateko. Eta bagaldakizu zure ezagunen bat, edo familikon bat, edo gerran zilautzen o gandu? Gure familiko ikindako ikez, baina... Osea, lehen guzuk eta hola hiltziren, baina hiltzien gehiago gozekara hiltzalako eta kalean bizitzenak eta aizeuketen alimentatzeko modu ondi. Eta orduan izan zane bai, tuberkulosoen zizkara hile, eta nire lehen guzu batzuk hiltzien tuberkulosoen eta haik bai etortzen zila gustora basarria, basarriko janari ejatea eta hola, zetik herrian basatzen zuten gozea. Eta akordatzen nahi, ogien olako izaten zan ordu, ematen zuen arrazionamentu da hola, ematen izan da, izaten zan katilun egindako abezela, ogi baina txusi, etxarra, hola izaten zan. Eta ogie ona erosi nahi zuena, pintu garri kostatzen zan, erostea zan, estrata erroan erosi zan. Eta gero ja gaztegoa zinen frankismo gara izate goratzen. Bueno, ni etxetik oso gazte ikutzen, zerbitzea, itxe batea. Zerbi nire aizpa bat deotzen zan emakume edadeko batekin zehola ezin due, osea nahikoa gaixo zegoena tarei laguntzen da nire aizpa betxea etorri behar izan zuen, zeatik oan jokure etxen nume txikiago jaiotzen ziren da lana zegoen etxen da, ni honitzen emakume horren etxen. Eta han ere gaizki biltze ginen, ba hori ez, osea, bazkari biltzeko eta are, igual irine eta ez zuten jartzen nion. Eta hori izaten zen txarro hori batzen zuen arrazionamen dut, eta horretik handik eskola dago zen ditzen. Eta denbora dikrentan, denbora pasatzeko zeitzen dut. Hombre, ikantetan da hola, ba, zirinen ja festara zen erromerik eta hola, eta, bueno,
zure gustatzen zitzaigun. Zerbik gero, herri handi bogatea junditzen ebai gero handi, zerbitzea bia amaiduztekin, eta han jotzen zuen banda, plazan da hori, baina nahi hori zitzaia gustatzen, nahi trekitisekin besta gustatzen zitzaila. Herriro itzuliko balitz, iragan denbora rotza. Eta horretan, dezun bezala, beste herritako festetara guatzen zinetenean, nola guatzen zinetan? Oinez, normalez, baitzatik. Du, ni ama, amairu urtea zegoen izen basarri, eta bitartean, jote ginen bizkata oinez, gure herri ondoko herri handietan, ni zailo ditzen aizarra, baino zestona da, zestoa da, herri handietan. Eta hauntzare oinez zuten ginen, bertxak guztatzen bat. Kotxe guztatzen bat. Eta gu guztore bat egin jenan basarrin eserita, ikusten duen deko errikoa, karretera pasatzen da. Kontatzen duten ginen bat kamioi pasatzen zien, igual ordu beten iru kamioi pasauko zien eta kotxe batzu, baina hola zan gari ez da. Eta nolako erkideen orduan zure erriko festak? Bueno, ba, a ber, erriko festatan, etortzen zien, txistulari. Hori bai, hori izatzen zan berezi, Zergi ganen zen erromeria arratzali bande arratzaletan da hora, beti ez baino, bai, hie beti izatzen zan, bat ez gisa, Zonio eta pandero. Eta baina erriko festatan, no, etortzen zien, txistulari. Ja, ba, gainon zen, ba, urte baten, izan egin ziren, zu artimizialak esaten da, zuzko errubedak esote ginen orduan, ba, eta aita jokin, eta jose festa, ja, zu artimizialak, ba, baina, pero festak orduan izaten ziren, ba, gabe mamarrakarte, zuen kanpaiak elizan eta hainbaritako errezatzen zan, ondainetan zen zan, eta ekiagun bertan orduan jako zan. Orduan gauetan da gu elginen ateratzen gu baino, segin dezarra gok eta hola, parranda egin zuten, baina baki gauen dara. Eta gaztelak zinetenean, erromerietan imitzen, zinetan imitzen. Horregatik ginen hori beste egun eta telebista ikeretzen hon, orduan, ja, txintxo bera. Eta kirola aldean, zein kirola egiten dute? Bueno, gu, pelotan jaite ginen, tontoian, eskolatik ateratako, zerriko plazan, tontoi batego, eta ginen da gero, batzuka salton eta kanikatan, eta zapakonetan, zurezak izu hori zapakona zertzien, ez tabak izatzen ditzaion, altuk ez dituzu ezagutu tabak ere. Hoi di, artilugio batzuk arkumek eukitzeituna gaino oso politiekatzen nahoan ez dago daia. Bueno, gero hasi zian plastiko. Baina, bai, portan ere jokatzen hori perrotak zuen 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 Eta zein musika entzuten duzu? Zergatik erken duke. Entzuten musika ere, bakarrik platan jutzen duten eta elita jute ginen, hori bai, jubiatzen diren dero meseta, eta gainea, bazkaldutako honbehar ginen, honbehar ganu korrika, irrandetan beti pixka berandu bazkaldutan igual, da bazkaldutan segitun korrikan, bezperak izaten zin arratxalden bai. Eta jun behar garen duken horrean, bestelak ero etxiko duzten kalea juten. Kalea esatzen ditzaion, erdia jutea. Guben duken, etxetik ordu erdi batea, erdi, osea, 2 kilometrota ere.
zaitek erantzun dezan. Jaio ginen bizigera, ez dugu ez erreskatzen. Bai, ba, jokin nahi dabe bai, nun eskondu ginen. Gu eskondu ginen, lehoa. Eta santo kristoren egizan. Eta nola du, goxe pa marren egizan. Eta barak izuzergatik, bakarrik ez genuen ginen esponza hola, gombida dukinda, eh? Bakarrik, madrin en madrin esaten dana, eh? Eta gero, hori da, eskondu ginen ordu hortan, zertik gure argendun Barcelona da egun hortan. Eta ezaginen eskondu ordu hortan, gero ez genuen burrun gehun arte trenin. Eta ordu nahi genuen egun hortako tren hartu, arrezaldeko iluetan nola hartu berrin du. Eta horregatik eskondu ginen. Eta eskondu eta bat. Zerrekin, espaldin duta madrinak inen genuen amaitatako bat. Eta gero gu bazkarie, trenen bazkaldu bendu, Madrideko bide, hori Barcelonako bide. Ba, hola, zangu dezu. Eta, eskondu eta gero lan horretu. Etxeko anberan zuten bakarrik. Etxen lanen, eta senarra di laguntzen nion, nire senarra bere kontu egin zuen lana, eta ere pixka laguntzen. Eta, zure senarrak edo eta... Ba, hori bere kontuak egin zapizero lan haitzen du. Eta gero go jarri genuen denda. Agurre zer emakume sarten hartin eten taberna eta bakarrik edo senarrakin bai, baina jake hartzea hola. Eguarbi tan txikite hartzeaten ere senarrak ere etu noitura hondik, bai lagunekin beateratzen zan. Baina nik gu ez, gu ez txiki genduten nola, hombre, bai, ordezin da etxean genia, eta horre moderno ordean jaiotzen. Problema hundi gabe, baina, bueno, bere lana ematen zuten, Eta baina, horretik lagunduzuen. Bai, komadrona. Aurrena, komadrona, baina izan beharren emakumea, egizan dizkoa. Eta gero, bigarrenak egin emakumea. Eta gure etxen politikan ezin asko sartzen. Nire aitxona, nik ezagutu nuen aitxona hori garai bateko karlista da izan zaneko zala penientia ozer bai bat zantzert izan, etxegoan nola txapel bat izarrak egin da argazki da, baina eta nun dagoan argazki hori bai. Baina gero gure nire gurasok eta hola etxon ematen asko politikan sartzen zinek. Baina, baina lehengusu bate bai, lehengusu batzuk bintzienak, baina beste familie batekoa gorritakoa zala esaten zala gara jartamakizu bena. Eta gure eskapatzen etorri mentan, nuen bere atzetik duiriko zien hartu nahi gen, eta basarri etorri zala izkutatzea hola. Baina harrena, klar, nola ezan asko itzeiken ezakit, baina esaten duten, ze kompromiso zan jartzen zituen, ez besteak ja, ete hon ondo ikusi hori, baina horrek izako, ba, alde egin beharko zuen, baina hori izorri zabako dintzatzen eta hori. Eta familien denok alde berdineko zineten, no balde egin politikan gati? Ez, nire esan nire eta hortzun, klaro, eske nahikoa gaztek ziren ondik, ez, eki gero soldaudutak eta hori kintzituen ere anaiek eta hola, baina orduako gerra bukatu zartzen ondik. Ay, yo no quiero ni siquiera
bueno, la guerra pasó también, la guerra, o sea, Francisco Franco en garaje no iba a ir, ¿no? Anda y tarren a gaña marina en el instituto de busca, que sabía que era dentro de un rey, o sea, la ciudad tan calificada, la marina en más de un palo a México. Karta bat idatziko du, norbaitek erantzun dezan. Jaio ginen bizigera, ez dugu ez erreskatzen. Itxasontzia astiro, kaiatu.